Badagoela eskaera bat 1819an. Dagoela eskaera bat, udaletxea, elemento batzu, persona batzu eskatzen dute udaletxeari, nahi dugu sortu una compañía de granaderos y gastadores. 1819an, abuztuan. Atxero ateratzeko momentua aukeratzen denean une berezitakoa da. Erraminta guztiak prestatu ondoren, atxero izateko ametsa egi bihurtzen den unea. 1903 hasi nagen, atxero 19 urtetan. Eta orduan etzuken zerikan kolikan eta 50 urte zera atxero zartzeko. Eta beste mantalak, ematen zutela ayuntamentuan, aurreko mantalak, eta gero ara joanaken, eta bueno, hola zinaken. Nire misi urte joan izenean, Kastia, eta gero, txabaketek etzuken orduan, joder. Jendeak egin logatzen zen, txakote beltza beste tal. Eta nik Sebastien Forrosari, haitzu guztuzu zer bat, txaketa bat, atxagonan alokezea. Eta heldu du nire atxonan txaketa eskondu zenekin. Eta misi gurtiak atxonan txaketekin. Este homenaje a las heroicas brigadas, a los que liberaron a Guipúzcoa y entraron en la capital el 13 de septiembre de 1936. Es admiración profunda a los libertadores del norte. Bai, Osarregin hori goizian eman zion zerbait, eta deitu zion zerak, alkainek, Jose Juliane harrapatu behar digu, nomait, atzaldekoz. Jose Juliane jakin laguna, gure gizona gogu zula eta deitu. Nula. Ez dieteta de, nima zakiet zein eduen. Eta mendiburuk eman zion askura. Oandik itxintut. Delantala, kukurutxua, zera, polainak. Apargata besterik ez. Baina beste dena mantzion berat, regalua. Ez zela ja gehiago mango. Remigio Mendiburu eskultoria. Arreke mantzion. Ni atero nintzen, 32an. Artxero jatzita. Artxero jatzin mileno, ibiltzen nintzen, atxagin. Bizkarrian zer ematen, bere arrua eta eskora, 10 urteetakot. Joaten Guadalupera alkarrekin, eta Guadalupera jatu nuen, jote ginen, errandoneara. Hango saldo, guzi dibili, eta txapa, Guadalupera. Nik 22 urtekin, 22 urtekin, umina, eta berri zaharrena. Liborio fan, Basarrira, eta bide presenta Basarrira. Liborio menda, eta bai, antorko dut. Atera zenean, behatu golo konti beti, zebia izeta. Golo tola dura, artxero, apuntatu gula listan, eta azkenean ateretuko labak, urte berien, l'anno 81. Eta Javier egitzeken deitu, zete joaltazuken bere koñadua Altuna, José Antonio, joakizuken Terranova, eta haren parte zartureken. Era suplente, estaba a las 3 de la tarde comiendo en Bilbao, tuve toda la mañana una reunión importante de trabajo y no pude venir a ver alarde ni a desfilar. Y me llaman, a las 3 de la tarde estaba en Bilbao sentado. Y me llaman y dice, tienes que estar a las 5 en Saindua vestido. A las 5 estaba como un clavo vestido de hachero en Saindua para desfilar. Atento. Suárez, fue terrible. Y subí la calle Mayor llorando como una magdalena. Como todos los años. Juan Luis ja itxinaziken Javierrekin, harekin makitzeken kontrola noiz ni non nintzen listan eta horrela, zemagarra nintzen, eta urte hortan, erregunien, gure amakitzeken morrio eta eskora, eta regalatu.
tu fallo, berroita urtean fallo lekede. Zerbizioen zela ere zuetik emata libre duen eta tu fallo lekede. Eta berroita urtean figo nuenean, pasola joetu. Han zerbizio eta hori permisu zebatzen bat orduan, horiek reatora egin dute bian egita ajoatzerara, eta gu urbano eta bile batean. Muchísimos años apuntado de aspirante y de repente me llama el secretario diciendo: José Antonio, tú estabas apuntado en una lista porque querías salir de hachero, ¿no? Y yo sí, y me dice: pues vete preparando los trastos. Y yo digo: no puedo salir, estoy en la cama inmovilizado con una vértebra rota y no sé cuánto tiempo voy a tener. Me llamó a primeros de julio. Después de tantos años esperando, me puse a llorar porque decía: no puede ser que el primer año que me llaman que puedo salir, estoy inmovilizado. Escuchaba a mi mamá Marichu que recordaba cómo el Ayona Leandro pues salía de hachero. Y entonces pues tenía esa ilusión, pues llegado un momento en que agradecer que la Ayona también había participado y de ahí que... Eta atxeak ikusita ze ilusio nuen, ibili zen urte batzuek zen atxero veteranona, eta ondo zen esaten utzi batxela bere lekua. Zuenean 74 urte, ja hilan behatzian, bazkaldu eta gero, etorri zen morrioiekin, mantalakin eta askorakin, eta esan zen hau iretzat. Eta ordan ja hortik aurrera ni atera nintzen bere partez. Ni azirekin 1952. Amabi urte nituela. Azkeneko lerrua etzen betetzen, eta betiro gelditzen zen libre eta nire batzen ditzen kantinekin, uraz ere egiten, misiko urte bat hori. Pero gero, marrailok esan zien, etortzeko kantina eta errementekin. Morrioi horien azpian, zenbat sentimendu. Pausu bakoitzeko sentimendu bat, arbazuen isladak. 1628 urtera eramaten gaituzten oroitzapenak. Sentimentu gorra, gero itxien ikusten zuen beti ama nola preparatzen zuen bian aden gantzak eta abartoko gauzak, itxien. Tenemos la suerte de tener una historia por detrás del pueblo, por detrás del alarde, y eso es lo que hace que todavía cuando desfiles lo hagas con más responsabilidad y lo hagas con más sentimiento, ¿no? Es un poquito, yo creo que lo que nos une a todos los que desfilamos en el alarde en general. Kanpotikan ez dakizu zein dijoan hor barrenean eta bakoitza bizitzen duen sentimentuak kamuflatuta dijoazte. Así que hoy oso polita da. Si la pregunta fuera qué suponía para mí en el salir como hachero, pues era como recuperar un sentido de pertenencia. Yo creo que es lo que más he sentido siempre y lo sigo sintiendo al día de hoy. Máxime, pues como he dicho, teniendo en cuenta que cuando empecé a salir, ni siquiera vivía en Fuenterrabía porque estaba a unos cuantos miles de kilómetros en Estados Unidos. Entonces era como volver y tener esa sensación de que no te has ido nunca. Atxona, amona, familia, buru etortzen ziren sentidu alardina, mazazpigarren mendeko mobiduraiak eta nola zango zentan beste jende hilta horitura eta gure herria defenditu eta bar, bururi etortzen ziren gauzilek eta igual, bueno, oso sentikorra duk ezin, nik bentsestita bilaririk esplikatzeko. Gure atxeiru respeto horrekin faten die, respeto ondilekin. Goizien reto, atzaldien honien bat beste, ya sabes, baskaria. Bino, una elegantia bárbara. Herriari nortasun bat markatu diola, ez? Nik esango nuke Hondarbiko herriak baduela nortasun bat, asko baditu, baina nortasunetako bat alardea dela eta horrek asko markatzen duela, nik esango nuke baiet. Atxeruen prestaketa ez da irailean hasten. Lehenagotik bere tresnak pres edukitzen dituzte. Bai, hilean 15 agostuan dena zintzilik. Nire izan zieteken, mergei unien, agosto mergeien atrebertzen morroia. Eta ja, tetzen dio, aizeatzera, tetzen dio morroia. Ja horren ja, txigen ja ziduk, girua.
morrioi atera bere txasora joaten zen, eta etortzen zenean, ateri duzu morrioia, aizi ertzeko, eguzkile mateko, eta ez dakitze, eta bueno, pues, Amona Julik ere esaten zian nola egiten zuen bera, eta bueno, ja, listo. Polainak ere goma jarri behar balin bazen, zatekan arrastaka nola ematen zuten alpargata, esateko moduan iten zuten goma dena gastatu, goma berria jarri, botoiak hori ondo josi, eta gauzoia denak. Agostoroko, ja, listo. Atxeruak alardean lehenak dira, eta horrek erresponsabilitatea handi bat eragiten du ere. Urbildu bideon liru lau aztela enotikan, izerdi patzinez natu, zer faltan nula, tropateri dela, ezin dutela txaman, polainik ez dutela, o pizarra faltan nula, hologuak, bueno, bine urtero, Soñar de que me dormía, digo, una angustia más terrible, porque estás esperando que llegue todo el año, que llegue ese día, y que te pase eso, ¿no? Pues eso es el temor que tienes, ¿no? Argi daukat, behintzat, lokartuz gara lokartuko, zer itxian ordu hortako danak aspaldeia esnatuta daude, edo dianara juntiela, zeke hor ezin da goizean goizia dana kriston astoratuta dabiltza, zeke behan du iristiana nahiko zaila ikusten. La víspera, con el titibility aquí en la Plaza Armas, ya empieza todo a moverse y ya son nervios, ganas de que llegue el día siguiente y bueno, ilusión por volver otra vez. Espazio beste gauza arropa plantxatu eta garbituko eta listo. Aurreko unetik da ekipaje guztien preparatu da. Ez azken ordu harteko mire. Ella zazpila gauzin loin gabe, igual di behire, terrazan. Eta hile sortzilen igual. Loin gabe, joaten zen alardera, Eta el caso es que, ni goian, tamari, ez da dirikan, estrella guzile dire, igual dia, hori igual dia esan behar dugu, me jotzes, vaya dia que tenemos, eta nara. Beti beldur hori, zebatxe astutzen dagoen, kesi maki duten bizarra, kesi haber miratzen ez gotxibitxi ez dakizen bat aldiz, joaten izkanbora, berriz ematen media vuelta, eta nerviosismo hori. Nere gila sortzeileko arrankaetatuk hori, goizian Diana entzugon orduko ja erne. Atere arte etxetik anta, ja nola den egina dela eta zera, bueno, ja orduan bizkalda zaitza gara, minon ordu bitarte, Jesus. Aronara, idurita gauzazko egiten eta doziten ez, mion aronara. El llegar a Guernica con Argola, saludar a toda la escuadra, muy bonito, ver las caras, los sentimientos, los nervios, la responsabilidad de hacerlo bien. Hitz egiten du, karne gallina eta bizi jotzen denean korneta, joder, biziko lan hori du. Cuando el cabo Hacheros nos pone a todos ya, ¿no? Erne. Tiri, ya, listo. Urtero eta handik gehiago, ez urtero eta gutxiko ez, urtero eta gehiago. Sentitzen dena ezin esplikatuko gauza duk, eta posa ikaragarria, klaro, eta etzeko orduan ez esan. Nire etortzen da burura aia joak izen atxero, atzen zen atxero, joan dela 3 urte hitzela, eta eskerostikan ematen dut bere rekordatorioa Alkandoran sartua. Eta ja hain behar dugunean atera, nik ez dakizetik, binon itxen naiz, aitaren egiten ditu aldiz, eta ematen dut atxarin eronduan. Sentimiento guztiekin esan da, ja, guazen, eta zak. Hordan joaten naiz, sumatzen dut bere apoioa, sumatzen dut pila bat.
El momento de la arrancada del alarde creo que es un momento importante porque pienso que ya tenemos un año más que estamos en esta vida. Y toca el cornetín la arrancada, ¿no? Ese momento ya de salir ya es, me parece que estás esperando ahí que salga. Eta zaharrekin zer urek, listo, eta listo hori, eta guazen eta zer, eta barrengo nervioz, sumatzen duk, dengoen testuneria duk, ondoko denak, sumatzen duk, ondoko denak zer nervio hori sumatzen duk. Eta hori intentek hirire, pasua zer hori, hasierako buelta hori, eta gizert, eta gero. Etortzen, arrangatzen digu, Gernikako arbolan, nahiko lasai, eta gero ja rebueltazten duguna, alemedeko rebueltazten duguna, eta Arko Santa Maria juten gerenean, ja hilarak itintzuk pegatu, beste pegatu, eta pegatze horrek pausua juten du motxagoa, mantxogoa. Niretza da momentua tentziokoa hasitzen garenean Santa Mariakoa hacia enfilatzen ja, bakarra punto batetik ikusten da erlojua behiratu behar da jakiteko noiz markatzen den behatziak, egoteko behatzitan puntua garkoan azpilan. Eta orduan, egoten naiz puntu hortatik behiraka, faltan da minuto bat, faltan dute 2 minuto, eta lehenbiziko fila hori egiten diote, ero martxa gehiago emateko, martxa gutxu emateko, egoteko behatzitan azpilan. Eta gero pasatzen denean ja, sartzen garenean kale nagusian, hori da izugarria. El momento que no se oye la música y se oyen las pisadas nuestras, es un momento mágico. Pues yo creo que lo más emocionante es pasar el arco y empezar a subir la calle Mayor. Igual es porque es la primera vez de las 2 que se sube, pero la mañana es impresionante. Arko pasatzen denean jartzen ja, eta hor haide izaten jaz. Kantinere bezala neharrez joaten nire goti, ni bezala jende asko hori gertatuko zuen. Alpargaton soño sumatzen digunean, ja listo, hemen dire, pues ja, etortzen dizu halako zera bat, pues, hanbesteinoko elegantzia eta zerakin, seriotasun horrekin, pues, egile santa nire da mututzen hau. Arkotik pasatzeko misi eta gero herriko negarrak, amesten eska emakume mutil negarrez, horre da sentimiento bat izugarria ezin duguna galdu. Santa Mariako atetikan aurrera, no behin eroituko nire misik urtean, atxatama balkoianan, atxa negarrez, ama negarrez, nire bai, klaro. Amona bizitzen alizan parian, jugu oroimen asko, amonanak txikitatik alardia ikusten, eta karo, ni bilatzen jota amonarian balkoina. Eta bueno, sentido hortan, badakit jeun hortan, handagola, dudik gabe. Momento de dar la vuelta allí en la Plaza de Armas, ya casi a la par del castillo, y nos cruzamos con la tamborrada, y bueno, yo que desfilo por el lado izquierdo, y mi padre que en la tamborrada desfilaba en el lado izquierdo, pues bueno, también ese momento de cruzarnos a 1 metro, 1,5 metros, y mirarnos a los ojos, pues bueno, ese momento es histórico y me queda grabado, ahora que mi padre ya no desfila, pues me queda grabado para toda mi vida, ¿no? Para mí, la arrancada de la escuadra, cuando salimos de Arma Plaza a Saindua, el momento ese que están tocando las campanas de la parroquia, ¡buah! Insuperable.
Eta, bueno, liturgia guzila, presenten armaz, eta dena gero beti fatezkoan, jendien txaluak eta gorak eta hola gauzak, pues, itentxetazko eta Guadalupe ezan ez. La misa de Guadalupe es especial. Dakat irudi bat buruan bihotzean dela Guadalupeko aldarea, atxeroaz beteta edo alboan eukita, ze irudi polita, gure Ama Birjia ikustea aldarean eta atxero hor kokata. Orduan netzako irudi hori da, nire ustez da atxero baten laburpena edo, esatekotan zerbait nire ustez hori izango litzateke ez. Ama Birjina, aldarea eta atxeroa. Horrera iristeko gogu ere. Guadalupe zatzen ere gauz asko. Ama Birjineko promesak, urte behin ez die faliatu, bezara jutenak, gustura fatenak. Con el hacha, saludando en el momento clave de la misa, etc. Con lo cual estamos cumpliendo el voto en primera fila. Neri emozionautzen hau pila bat, hilen garenean, aldarian, garen atxeroa giratzen garenean, Ama Birjinari begiraka eta kantatzen dugunean salbia, niretzat da momento bat hori oso polita. Azkenean, zaren, hemen dira agar bat. Zarentik atzera, azken portura, 15-16 minutuan. Osea, 8 ura da, ordu bete, ordu 5 minuto, zarentik plaza armazera. Badire leku batzuek estilo oso errazak, batez ere portuan arratzaldian nola bi kale irabazi behar dien, bi kaletan, eta guk kale batetik atetzian, beste aliatzen gehen orduan, beste aldetik tamborra eta dudula, eta egiten dira babestikin ostopua. Nire gustatzen gana, azierazit, osea, lemiseko urtetan, ditzen genuen melodia misteriosa, Campamento Alarde. Arkotik hasi, eta plaza dema bitartze, eta helduntzi arte berriz haitu. Nire gehiena gustatzen gana da Campamento Alarde. Atzaldian, arkotik zartzia, kagalen nahuntzi egote, urte-urtero kantarik eta zitz igotzen garen, beti neharrez, hasi bihar. Xiristako zeratuko gauza horrek. Malda gora zitzen zenean, arratzaldian, orduan jodenin neharrez fatenak. Esos gritos que a veces a uno le dicen de hachero, guapo y ese tipo de cosas, que luego no te los dicen cuando vas sin morrión, lo cual es una pena, pero es un momento muy especial porque todo resuena. Eta atxeroak daukagunak hartzaldean da, ronpan filazen gaudela lehendabiziko hilera horretan, ez? Osatzen dugu panoramika hori, ez, atxeroak. Eta niretzat hori, me están poniendo los pelos de punta, niretzat momentu hori zurekin bizitu izan ditu momentu horiek, eta orain bizitzen ditu danak beste generalekin, beste komandantekin, herri guzila, kornetina,
nik emango nuke horreri, momentu horreri, berezitasun bat beste gauz guztien artean. Baten gaitu tanborradekin batian desfilatzen, eta oso badik misterio magikotasun bat berexile badik. Eta gero bukaileran, San Nikolasko arku pasa, eta arku iten diunien jendik emakumik etenan pasatzen dienek ire arko bat, respetuz nola ez, eta oso momentu polita du. Hamarajina egunetik, handik 15-16 egunea, urgo igandien, Guadalupen, mesa, eta gero bilera, maia porobilan horrena voluntazia. Eta gartzen duten kapelu bat, erditzen, eta gabakotzak ematen zuen bere voluntazia, apaizei ematuko dirua, mesana. Morrioiak, palak, pikotxak. Hauen atzean zenbat sentimendu. Familiaren maitasuna, prestaketa une astezinak eta maite gaituzten elementuak gainean eramatean sentitzen dugun postasuna. Hor batzuk aurreko mantalak, berreun urte itxuzten mantalak, Ni duzen itxin horiek esan goitek nizte izan urte. Ni erekin emaketik 50 urte. Eta nik atzemaniken zar-zarra. Orduko ja ni erramenta inen nuen, zerti nire emaztean aita arrotza baizen, eta nola ja lista esperan itzen, bera ja erramenta inezien. Eta Morrioia ere kutsizian egiten Antonio Ondarrola, ere kutsizian. Ullurtatik bere lehenguzuan baserritik larruek harrita nola egiten zen bere ere kutsizian. Eta esan zuen, omendik aurrera, ateatzen zenean beti pikotxa. Eta poli elzo, gure bien hola bizi zen, haman itxien bian, arrostegi jortziken, eta esan bat dituko. Prestatzeko garaian ezkenean, familia osua horre ondu da, ez? Aiteak hor sartu zen, Josi dana egin, oso polita esan zen, denen artean, emaztiak dana, larrua bila jutia, nik uste dut momentu politak horiek izan ziela, ez? Prestakuntzako momentu horiek. Aitea bere ilusio guztiakin eta maitasun guztiakin egin dizun aizkora, eta Morrioia egin zidan nire kuñatu nahitak batik, hori baita da gauza bat polita atxeruan edo egun horretan eskertzen duzuna zure maite zaituen jendiaren gauzak gainean eramatea. Hilan, zortzilan, hartu nuen maztetikan nire larrura eta goizeko zazpitan itxaropena tabernan ibile zilan nire Morrioia jositzen. Nire konbatean nire Morrioiakin konbatean eskor eta jarri eta nire palakin gotxik aurrera jakin gatzi aurrera. Kale nagusien nik ikusten manimanion askora. Etzula oso onela eta kukurutxa atzafaten. Ni zeina, nire tokitik onela, dekakin nuen bera behiek ari zela gotxiltu zela, eta ez duen fijatzen, bastante atzen dula kukurutxua, eta ni horrela, alo batean, txik, eskorakin, nin, gotxitxu din, holoko. Ero zer ere, tximisa, apaidu duroro batuta. Atxa bino lehenu izan duzen atxero ere bai, atxona. Atxona, eta ni segitzen dut atxonan askorakin. Atxonatik pasa zen atxari, eta atxatik neri. Eta gure gizonak, du, beti, bi pare polaina, bi pare txaketa, bi pare, askora. Dena, apargatak ere bai, por si acaso di jeman imazuen, dena pareka.
como anécdota diría que el hacha, mi padre que era ebanista, que hacía muebles, pues me la hizo él de madera, la sigo teniendo al día de hoy, o sea que bueno, es su lado emotivo. Musiko murrioia egin zuten niri, barri txaropenan, Josi, Enrique, Idoi, eta neo zabatapik. Randonean hortan, itunik zer bazkaldu bat itunik orduan, Artola, Fernando Artola, zar guzilak, eta nik atzizitek gero bazkaldu, eta gero bertzoka babestirit, eta orduan, politezukun ura. Oso politezuk ere. Bai. Fernando Artola ura, txispa gorrezik, zerarek, Margallo ere bai, bitentzuken bertzoka, eta oso ondo bipasatzen nik ere. Azitzen duken kasino aurrian, orte azitzen duken, eta azitzeko momentuan izek joanekin atzera. Eta atzera joakin izela Reginok, gaztiak aurrera! Karo urada nahizeteko musikan itziga. Psikultia tenintzenean, Iturri Berriko lehen hor muro zuken dena zazi betia, gero nik iskinetik jarri nik, eta betitzuzkoan, geldituzko morriola zintzilik, bizikurtian. Atzia, dena farrez. Ametzin duen, joan ditzela, atera ibartzula alardia eta zerra falta. Eta egon ditzen, balkoitatara behiraka, eskatzen zerra bat. Zerra bat bion egizkua, abezein gutxitzen zian. Eta emakume batek atera zian, ametza, hortan, esan zian baizula zerra bat, jostailu bat, orilla. Eta ametzin duen atera ditzela alardian, zerra hori batekin eta jostailu zerra batekin, jostailuzko zerra batekin. Gau, pasan duen horroroso, ametza bat horroroso. Bueno, general burgomestre itzenean, Mexiko efektu izugarri intziken Gernikako arbolan zaldi gainen itzenean, atxeru gaurti pasatu zienean, asko emozionatu eta horitzeneko zondo, Juan Javier, Amunarriz, Arranbide, Txapikua, kuadriloko launa horitzenak leherrun oze filen fakizen, eta horitzenak behiratu intziken eta kontuatu neken niri biaka burugin neharrez fakizela. Oso emozionanti, egizateko oroitzi zuharriak. Kaboa beti du referentzio bat. Ni badakit egiten duenean, tambor maiorek egiten duenean makila jatxi, ni markatu gautela eskerra. Orduan niretzat da referentzio bat izugarria. Bion ni beti, bestela pasoz galtzeko, duda balin badut, ematen dio media vuelta, biratzen dut aber makila goian obian den, eta badakik dimarutela markatu eskerra oizkunia. Aldaketa klimatikoek eragin zuzena dute atxareongan. Euria, beroa, hotza. Jende ikusten dukenean, esaten pobrecitos, que mojados van. Que serios van. Ez dakizu hile zortzilean eudile egiten zuenean, nola jartzen zen. Zabaga eskin du, ama bergina laguntzen ez guri egualdi hau, gu digun debozillo eta horrele bitzen zen bere guru. El desfilar en la escuadra, los elementos son al margen. Si hace calor, se suda y se aguanta. Si llueve, te mojas y punto, no pasa nada. Hay otro sentimiento muy por encima. Y seria, hola, desfile guztia, ogaldi beruagin, normalmente ez, baina bestela, hola, lehorra baixita tomatu den egun batian. Nik uste dira, gainera, atxeruak hilen zortzilean, naiz minez zebai esan, sanatu iten dela, egun hortan. Jendia ikusten dira, gaxo bezala, atxerua, egun hortan, rejuvenecidos. Eta gero ditzen duenean. Zerdi morrioiak, iriak bozten du ur guztiak, tanto guztiak, bizkaran gainean. Eta azkenean hotza.
Me acuerdo además cómo iban todos apoyándose ahí con la herramienta, el morrión, para que no, como se les ladeaba el morrión, pues evitando que se les terminara de caer, ¿no? Quien más, quien menos, tenemos una estructura que lo tiene firme, pero esto no está previsto para que se empape. Entonces ha habido días que se empapaba y bueno, ese día estaba como los sombreros de las mujeres vascas en la época medieval, así, ¡plaf!, caído. Pero bueno, al año siguiente hubo que cambiar de morrión. Eta eudiletzen baldin badu, alpargata flash, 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 soinu hori eske da egiten, Da, a ber, ez digu nahi eudile egitea, minon, da musika bat esango baliz bezala, beden soinu hori plas, plas, plas. Hor egon behar dugu eta haiziek eta hotzak betire desagradableagoa da, ez? Pero bueno, sortzila bakarra da urte guzian, eta bizi guzian ez dakit zenbat sortzi izango dugun bakoitzak, eta momentu horietan ere egon beharra dago. Osea que... Familia, semeak, hainbat generazio izan dira atxero. Generazioz generazio, ilusio berdina mantenduz aurrera duan tradizioa. Pues bai, gero bi seme etortzen txuk, bi seme, ni eta beste bi seme, gero hilo bera joaten duk, eta bueno, hor kuntatzen txuk lauro bost atxero itxien, bazkatzeko ordu mentzat. Bai, ondo, hortan ikotenak. Espero urte batzutaz, urte desente batzutaz zehitzia. Baina, bai, ikustea nahia hurbilan dagora, gauza handia duk. Semia, maitela sei urte atetzen, eta urtien egiten digon afari jartxeruguna, egitziken ilusio horra, zetik, 50 urte egiten dukenian, ematite plaka bat komemoratiba. Eta eskertu nuen ekon joan txori, zertik egun hartan, plaka eman batzetenian, berek eman beharrian, eman txekin semiak. Semiak dintzeket ilusio bine gogorretukua, nahi hartaz arte. Solamente esaten nion Maribeleri, ara, laugarren Finlantzion, izkinean. Nola, bai, eskuen manerara, bera duen. Eta gero ja, arrimatzen zenean kale nagusian, horrela iten zuen. Ez dintzen hori zela. Escudo movimientua. Contaba la ama en casa que ella, para conocer a su aita Leandro, pues que se agachaba para mirarle la cara y identificar quién era su aita, ¿no? Ero bestela igual beste eskuekin uste gabian hartu bezala eta eskuo zanpatu. Ni horrela egoten naiz, eta horrela egiten diot, eta berez egituen eskuo zanpatu. Bai, bueno, hori da gure... Lago nahi atereketu bai. Nire referentzia, nire nahi joalista aterzen. Eta guk, betxian iruan nahiak eta denak, apie de cañón. Atxa eta osaba difuntuak. Beti ganberan ikusin diken, antxurra, beti izan du diat nahia, atxero atetzeko. Beti izaten zien, ni hiltzen izenien, porque bere alardia, ni hiltzen izenien, zeitu pagatzen kota, Zergatika. Atxeruri zeitu, komisiluri, zeitu pagatzen, Me prometes, euskaldunez. Horrela, pero serio. Bueno, nahi bani bat, no, egin behar duzu. Ze, gazterik esperantza egin zio zer, ez dakigu, niri pagatu kota. Iruita urteetan itzen. Eta, nada, enerune hiltzen, septiembrien kota patzera, hasta hoi. Anaia Eugenio, joan gelditu duk atetzetik, eta atea franketu duk. Atea jakin izin bezala general esan duzuken, eta gero atxero jantzuken urte franko, eta bere alajatu zuenien haman gaixotasunagatik, ni faneken, eta momentuen hola jarraituro zehitzen dio. Bikotekin. Eta bat, bikotea ematen du nizeniak. Nik egin badiat sentimentua
extraño bat, de conexión antepasatukin. Ni dietor zer hori, eta sentitzia eslaboi bat nitzela, eta hor parte hartzen nitzela eslaboia bezala. Eta zo arruenak horrekin. Kate bat duk, alardi faten den generalatiken azkeneko kalderoi bitarte, duk eslaboi bat hortan. Torrekatik duk netzat importantzia. Historia badago, herri badago, bizila dago, herritarrak daude, etxo gogorra pasatu behar izan zuen 1628 urtearetan, oso gogorra izango zen situazioa hemen bizitu zen, eta mundu guztian bizitu diran gerrako guduko situazio horiek, hola markatu izateko herri bateri, eta horrela herri batek iraundu ahal izateko 400 urte, ia 400 urte, Ama Birjinari promesa hori renovatzeko fedea, indarra eta konpromisua, ez? Atxeruak bere bidea jarraitzen dute, pauso mantxo, lasai baino irmoarekin. Itsasoko eta mendiko brixarak morrioiak aireztatzen jarraituko dute. Aizkorek irailaren 8ko lehen haizeak mosten jarraituko dute. Hiri honen postasuna mantenduz, Hondarribitarron ilusioa mantenduz. Thank you.